eskolara prestatzeko ordua. Oh, berriz ere eskolara joan behar du. Nem, hau ez. Tau. Yeah. Yeah. Aspergarria. Goza dezagun gaur. Egunon. Egunon, Mario. Zer da hau? Bromatxo bat da. Asteazkena, ezin zara horrela jantzita etorri eskolara ikaslentzako uniforme bat dugu. Ah, ondo da. Wow. Primeran dator. Ikasleentzako uniformea. Zenbatzeko erabiltzen dut. 1, 2, 3, 4, 5. 5 perretxiko ikasteko prest nago. Askoz hobeto, zure mahaian ezeri zaitezke asteazkena. Ikastea oso aspergarria da. Asteazkena, ezin dituzu jostailuak eraman eskolara ikasteko tokia da, ez jolasteko. Ikasteko materiala bakarri. Ados. Ez nazazu bota faltan, laster itzuliko naiz. Eskolarako behar dudan guztia. Aupa, oso ondo. Oso ondo, asteazkena. Ongi da, umeok denak prest klaserako. Ezaidazu, zenbat da bibi. Zer da hori? Zenbatzeko erabiltzen dut. 2, 1, 2, 3, laugarren. Laugarren. Hori da, asteazkena. Oso ondo. Umeok, bazkaltzeko ordua da. Epa. Asteazkena, utzi horri janari osasuntzua bakarrik jan dezakezu. Ondo dago. Asteazkena, zurekin partekatu dezake. Eskerrik asko, Mario. Ez horregatik. Primeran, umeak, partekatzea beti da ideia ona.
gaurko ikasgaiak amaitu dira. Hurra! Umeak, jarraitu eskolako araua. Eta ez hautzi inoiz. Jolastu dezagun arrosa eta beltza erronka. Wow. Yeah, okay. Let's go. Arrosa. Wow. Kaixo. Zer egin behar duzun badakizu, ez da? Ideia bat dauka. Ondo, ezeri. Okay. Oh, yes. Wow. Orain begira ezazu zeure burua. Zein kolore gustatuko litzaizuke? Horia nahi duzu? Morea nahi. Agian arrosa. Ikusi zein polita zaren. Ez du axola. Nire txanda da orain. Eskulanak eta ardea. Fantastic. Oh, yes. Ikusi zein polit. Sortzeko prest nago. Let's go. Excellent. Interesgarria. Hau da nire estiloa. Armi-arma. Nire armi-armak ikusi nahi dituzu. Ideia bat daukat. Wow. Goazen apaintzera. Wow. Good. Woo-hoo-hoo. Yes. Wow. Ai, laguna rosa txiki polita. Aha. Ei, irribarre. Oh, yeah, okay. Ez zait arrosa gustatzen. Oh, yes. Begira nire slimea. Azken ukitua. Nahastu ezazu. Fantastic. Orain gustatzen zait. Yes. Ez zaizkit hauek gustatzen. Kolore ilunekin lan egitea gustatzen zait. Hori hobeto da. Hori da nire Oh, estiloa. yes. Aha. Bikain.
oso iluna niretzat, kolore argiagoak nahiago ditut. Zer egin behar dudan da? Fantastic. Bikain. Honi kolore pixka bat gehitu behar dio. Oh, yes. Ikusi zein polita eta koloretsuak garen argazki honetan. Oh, Honekin ez naiz eskolara joan. Saiatu gaitezen beste behin. Sorpresa! Zer dago barruan? Itxarobena dut zerbait iluna izatea. Begiratu gora, zer? what? Zer? Aupa, globoak, maite ditut. Ez ditut arrosa koloreko globoak gustuko. Okay. Hau askoz hobeagoa da. Nire txanda. Aupa, garbiketa. Lasai, hau garbituko du. Turbo arrosa garbiketa. Oh, ikusgarria. Lan bikaina egin dut. Hau ez da nirea. Asteazkena, zurea izan daiteke. Ziur aski ez da nirea. Arrosa da. Saiatu gaitezen berriro. Sukaldatu behar. Kolore iluna. Askoz ere hobe. Apaindu dezagun. Asteazkenetik etorritako pastelik goxoena. Zuk ere nahi duzu. Ez, eskerrik asko, fruitu freskoak nahiago ditut. Eskeletoa. Non dago eskeletoa? Kaixo, kaixo. Kaixo, kaixo. Itxaron minututxo bat. Apaindu zaitzagun. Okay. Wow.
soinekoa. Haupa, arrosa ondo geratzen zaizu. Eginda. Maite dut nire soineko beltza. Zuen haurtzain berria naiz, asteazkena. Bla, bla, aita, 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 aita. Aita, aita, aita. Zer, Kaixo, kaixo. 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 Zerbait egin behar dut honekin. Kaixo, zu zara, etor zaitez eta lagundu mesedez. Ados. Kaixo, zuen haurtzain berria naiz, asteazkena. Oso ondo, begira. Hori da gaurko zerrenda, zorte on. Arazorik ez, profesionala naiz. Ai, ez da. Aurrak, ezin duzu ez sofan marraztu, ideia hobea dut. Ados. Ados. Hau nire laguntzailea da, eta hau bere laguna. Aupa, itzela. Espero dut lagun egingo zaretela. Aurrak, hemen marraztu dezakezue. Wow! Nik laranja aukeratzen dut. Berdea aukeratzen dut. Wow! Nice job! Azkenik, atseden pixka bat hartu dezaket. Haurtzaina, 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 haurtzaina. Ideia bat dut, jarraitu iezadazu. Gozo-gozoa. Gozo-gozoa. Ez pentsa, goxokiak jatea kaltegarria da zuretzat. Askoz
hobeto, ez zaitez azerretu. Hala ere, ideia bat dut. Zein da zure pertsonaia gogokoena, agian arma bat? Edo nahiago duzu ezaguzarra. Ez, Pikachu maite dugu. Ongi, Pikachu nahi dute. Ona hemen, gozokietatik egindako artea. Oso polita. Dudarik gabe, haurtzain onena naiz. Garbitzea, puntu hau salto egin dezakegu. Garbi dagoela dirudiera. Ai ama, umeak, hau garbitu behar dugu. Ez, Ikusiko dugu. Divertigarria da. Lan bikaina, umea. Eginda dago. Wednesday, benetan harritu nauzu. Beno, ohera joateko ordua da eta zaintzaileari agur esateko. Ez, Wednesdayrekin pixka bat gehiago jolastu dezakegu. Beno, ados jolastu dezakezue. Beltza. Goazen begiratu mets erronkarekin jolastera. Ados, goazen jolastera. Nik lehenengo egingo dut. Wow, hain polita sirena bambina. Begiratu bera, nire antzekoa da. Sirenak ur barruan egon behar dute. Begiratu bera orain, are ederragoa da. Zein sirena ederra, aizu Wednesday begira. Ez dut morea gehiegi gustuko. Zinda hori ez da nire estiloa, aldaketa bat behar du. Nire errezeta dut. Askoz hobe dago, baina xehetasun bat falta da. Orain gustatzen zain. Nire txanda da. Autoak apaindu. Gorria, ez, honek ere hobekuntza behar du. Beltzak ondo sentiarazten nau. Wow.
Uste dut zerbait falta dela. Okay. Hobe da. Orain, bufanda perfektuki egokitzen zain. Ez daude nahikoa kolore bizi. Hain leuna eta potoloa. Arroza maite dut. Eta ukitu txiki bat gehiago. Ikus dezagun urrengoa zeden. Oh, hartzaren arte erronka. Aukeratu dezagun kolore bat. Arrosa eta gorria. Morea eta zuria. Az gaitezen. Inoiz ez da arrosa gehiegi. Artea egin dezagun. Hain ederra. Orain egin dezagun sirena estiloan. Begira zein ederra. Nik erakutsiko dizut zer den ederra niretzat. Beltza aukeratuko dut. Zuria eta urdina. Behar dudan zehazki. Orain gauza dotoreak egiteko unea da. Orain hori da ederra niretzat. Eta ukitu dotore bat gehiago. Zer izan daiteke beltza baino hobea. Beltza bakarrik. Urrengo erronka egiteko ordua. Zer izango ote da galdetzen diot neure buruan. Ez dadila ezer arrosarik barruan eskutaturik egon, espero du. Arma ilun polit txiki bat. Hau handiagoa eta beldurgarriagoa da, beraz gehiago gustatzen zait. Poltsak izugarri maite ditu. Eta azkena. Hau askoz beldurgarriagoa da. Denak maite ditut. Hori da nire gogokoena. Ikus dezagun zer dagoen barruan. Nire kolore gogokoena da arrosa. Urrengoa, oso emozionatuta nago. Pampina bat da. Hau amestu dut. Oso polita. Neoi koloreak maite ditut. Eta azkena. Unikornioak maite ditut. Oso polita. Erronka hauek oso onak izan dira. Zer iruditzen zaizu? Agian, dantzatu egin dezagun.
Kaixo eguneroko. Azken aldian bizitza asko izan da. Liburua, ze divertigarria. Beti nahazpila egiten du etxean. Ez hau. Ardura gabe utzi plater zikinak arrazka kanpoan, arropak eta poltsak lurrean uzten dituzte. Orain, zerbait jan nahi dut. Ei, osabak edari bat eskatu du. Eta denek hainbeste seinalatzen naute. Aita, Osaba, Gelditu. aita. Denok, gehiegi da. Jaja, norbaitek behar nau orain. Zer da hau? Aita sorgin bihurtu da. Orain, aurkitu dezagun nire sorginkeria egiteko lekua. zatoz, joan zaitez. Magia, hasi dadila. Pixka bat honetaz, tanta bat honetaz eta zipristin bat honetaz. Nire sorginkeria laster osatuta egongo da. Ez ebari esan behar diot kontuz ibiltzeko. Zer gertatzen ari da hor? Ze gogagaikarria. Niri egin didaten guztiagatik bihurtuko ditut ja. Nahikoa da. Bikaina besterik ez. Honetaz zati bat besterik ez, eta nire sorginkeria funtzionatuko du. Ei, hain zara gogaikarria. Ze jantzia duzu, bide batez. Gaixo, Eba, nahi alduzu nire azken sorkuntza probatu. Zerbaitek ikaragarri dirudi, baina bat probatuko dut. Gustatzen zait. Funtzionatu du. Ez, Eba arma bihurtu du. Ze polita. Bat eginda, beste bat falta. Ez, Ze polita, eta ze isila. Aurkitu dezagun benetan zer gertatu zitzaion aitari. Aizu, aitaren egunerokoa da. Beti nahazpila egiten dute etxean. Ez, aita guregatik bihurtu da sorgin, hau konpondu behar dugu eta nahazpila garbitu. Askoz hobea da hori. Lan asko da hau. Bikain. Fresko eta garbi. Egon hemen, nire edertasuna. Laguntza. Aitak hainbeste egiten du guretzat, gutun batean eskertu nahi diot. Orain neskato txikia zerbait bihurtzeko garaia da. Dasha zatoz hona maitea. Joaten naiz. Hemen nago, deitu aldidazu? Hemen zaude. Zure marmarrekin nekatuta egongo naiz. Zer iruditzen zaizu mokadu txiki bat? Barkatu, hobea izango naiz zin egiten du. Zer? Ez da pentsatu ere. Eskerrik asko. Gustatzen zait. Azkenik. Laguntza. Egin dut. Azkenik, badut nire bakea. Ados, lagunok, ikus dezagun telebista. Aita maitea, barkatu nire jokabide txarragatik, eskerrik asko guretzat egiten duzun guztiagatik. Zin egiten dut gehiago pentsatuko dudala zugan. Oso maite zaitut. Dasha. Ze polita. Zer gertatzen ari zai? Zer gertatzen ari da? Bueltan nago. Baina non daude Dasha eta Eba? Laguntza. Nahiko nuke Dasha eta Eba berriro bihurtzea. Jai, bueltan gaude. Aita, barkatu bihurria izateagatik maite zaitu. Nik ere maite zaitu. Benetan.
Kaixo, Halloween. Nor da, Han? Halloween da. Trikimailu edo goxokiak. Goazen, Alex. Dasha, ni eskuinera joango naiz eta zu eskerrera. Ados. Bu. Ez dut beldurrik zuri. Trikimailu edo goxokiak. Trikimailu edo goxokiak. Ez, lehenik nire zeregina bete behar duzu. Ados. Opa. Egin dantzatzen. Ongi ulertzen dut. Ongi eginda, Alex. Eskerrik asko. Ja, Trikimailu edo goxokiak. Ez lehenik nire zeregina bete behar duzu. Ados. Gozokiak nahi dituzu, bilatu. Wow. Ongi, goxokiak bilatu ditzagun. Uf, zer nazkagarria. Hurra, azken goxokia. Gozoki batzuk jan ditzagun. Oso barregarria da. Nire behatzak ondo daude, Dasha, goxoki hauek oso bitxiak dira. Bai, berriak bilatu behar ditugu. Zer nahi duzu? Trikimailu edo goxokiak. Ez, lehenik nire zeregina bete behar duzu. Ados. Lagundu nire kalabazak apaintzen eta goxokiak emango dizkizu. Ongi ulertzen dut. Zure kalabazak prest daude. Eskerrik asko, Alex, hartu zure goxokia. Norbaitek etxean aldago. Zer nahi duzu? Trikimailu edo goxokia. Ez, lehenik nire zeregina bete behar duzu. Goxokiak nahi badituzu, zoaz bila. Zer egin behar dut honekin, Gozoki batzuk lortu ditzagun. Gozoki batzuk jan ditzagun, Dasha. Bai, hori da. Oh, ez, hau berriro. Nire txatxan da. Jai, Goxoki hau ez da ona.
Ados, txarra da. Oh, itxaron momentu bat. Ondo dago. Egin dezagun gure Halloween gozokia. Halloween zoriontsua. Halloween zoriontsua.